gaurko gonbidatuek egun desegokia aukeratu dute etortzeko eta aldi berian egokia. Desegokia zergatikan etorri egin eta berehala joan behar direlako. Eta egokia zergatik gaur San Tomas egun handia delako. Ez bazue ezer ulertu, hortxe gelditu eta beraiek azalduko dizute. Kaixo lagunak eta upa Javi eta upa Txufer ongi etorri, gore batzuek emizatia, okinez beteta lakau gaur, hemen platua. Gaur egun ez dakit, egokia, desegokia, korrika junberko zeate Santo Tomasera, ez da? Bai, Santo Tomasera. Eta egun bereziare bai, zeatik gaur urte bete jasotzen dutela sarillan ogi onenana, ez da? Bai, justo, nire urtean, lehenengo urtea, darbaguz urte batxu joaten Santo Tomasera, baina joan den urtean atarakin du lehenengo sari. Gaur begizuluak inbukatuko zuen gaurre bai, Apurre bai. Betiko horkinak gala izaten dira. Bueno, zukalden zemuz moldatzen zate, hogi egiten bakit artista zeatela, zukalden zen moduz, baita ere, eta? Gaur ingoitugu ikusiko zue, hogi xigortu batzuk ingoitugu, hogi mordo bat ekarri zue, ingoituguna tostadakin, eta 3 tostada desberdin ingoitugu. Bat, porru eta txistorrakin, 2 piper eta odolkikin, eta azkenengoa bakailuakin eta arrautzekin. Ados? Elegante. Hortxe gelditu zaio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu nondik noa ibiliko gehan. Ados, lehendabiziko ogi xigortuan gaineko osagaiak iteko, hemen ingo deuna da porrua, ingo deu lehendabizi egosi txiki bat emango diou, gero atera, moztuko deu, salteatuko ditugu oliotan, eta behin salteatu ditugunean, gero zutatik kanpo, gazta krematuak inaztuko deu. Gazta krematu hori izangoa, tostadan gainen jarriko deuna, eta hoi gutxi balitz beste 3 gauza garriko eskio gainetik. Bat, pusketa bat gordeko deu, eta porrua fin moztuta, patatas paja izango bazian bezala, prejituko ditugu gainen volumena mateko. Horren azpin, jenduko jau azala txistorrai, gorrituko deu, eta baitare txistorra gainetik botako diou, eta hoi gutxi balitz, hemen daka oidia salgo gazta, eta laskatxo batzu jarriko eskio gainean. Lehendabiziko torra da, eharra, bale. Bagoaz bigarren hanbila. Bigarren ogi xigortua prestatzeko, ingo deuna da, piperra labian sartu. Piperra labetik atea ostian, ingo deuna da azala kendu, pepita kendu, baratzuri ale batekin sartaian pasa, eta gero ingo deuna da hemen odolkila puixketeta moztu, prejitu, eta baitare ingo deuna da intxaurrak, gorritu sartaian. Ingo deuna da tostan gainean, jarriko deu piper pixkat, odolkila, eta intxaur pixka botata gainetikan. Bale, eta bagoaz 3. hanbila. 3. egiteko, ingo deuna da oliotan, aurrena baratzuri ale batzuk, xerra batzuk, gorritu. Ateako ditugu bertatikan, eta bertan piper berdia eta tipulinean jarriko dugu goxatzen. Goxatuta da honean, botako dugu bakailua, azalak kenduko dugu, arantzaketak kenduko izkiou, eta gero ingo deuna da revueltotxo bat. Revueltotxo bat ingo dugu, jarriko dugu baitare tostadan gainean, eta gero atea ditugun baratzuri gorritu horiek jarriko izkiou gainean, eta hoi gutxi balitz, baitare ingo diguna da, peresiakin da oliokin majau bat ingo dugu, gainetik botatzeko. Eta hori izango dira, 3 tostadak ingo ditugunak, eta zue lagundu berdia zue, ogi aukeratzen. Azteko eta behin, ze ogi ekarri zue? Bueno, ogi asko ekarri dugu, ikusi moduan, baina igual hori aproposena egiteko da baserriko ogia. Baserriko ogi bat, ez da? Horregaz irabazi genuen iaz, saria, Santo Tomasen, eta bueno, eta ja hainbeste ekarri zuela, baserriko ogia igual ladako deu, bakailuana, tradizionalena, baina igual bakoitzei jarriko dio ogi bat, berezitasun ikutu bat, emateko, ikusi etor pamitxa bat egarri zuela, olibakin da hori, zeraka oliba eta belarru zentxuen bate bai, ez da? Bueno, da, fokatxa, vale, pamifokatxi. Pamifokatxi, vale, pamifokatxi bat, vale. Basea da, arratiko pamitxa, eta horregaz, eman diego ikutu mediterraneo bat, hori oliba beltzak, tomate lehorra, oregano... Baina ikusten dut hori oso ondo jungo da, piper da odolkikin, oso ondo jungo dala, bale, bi aukeratuta dazkau, eta azkenengua, txistorra eta porruanak, beste bat, hori...
Ez que danak balio dute, Ez que danak balio dute. Sekale, espelta... Sekale eta garia ziduna. Hori jarriko de, solako gidenzo bat, gero gainean porruxua bia hartzeko azkenean, ez da? Vale, oso ondo. Bueno, hau esan da, ingo deuna da, lanak banatu, lehen da biziko eta behin. Beitu, zuko gioiek hartzen jungo zea, eta ja, jungo zean mosten, eta tostadak prestauta usten. Eta zuk lagunduko jazu, baratzuria hemendikan lau ale zurituko dituzu, eta nik ingotena da porrua moztu, eta piperra labian sartu. Lau ale ondo ongo dia. Bueno, ekin lanari, guazen. Bueno, lana banatu ditugu, lanean ekingo dio, eta zuek, ni badaki zer dan pamitxa bat zehazki. Ez dakit ondo dakiten, badakit lehen labean temperatura jakiteko erabiltzen zara. Atera eta erakutzita esan zehazki jendia zer dan pamitxa bat zehazki. Bai, pamitxa zan, sartzen zan labara, egurrezko labera. Lehen, egon termometrorik ez ezebez, eta, bueno, ikusten da beroagaz, paretan da gorri labea, baina, bueno, ikusteo kapur betondo, zelan zegoen, sartzen zan pamitxa. Eta segun zelan igoten zan, eta hori, basekin ja, zegoen ondo besti hogi esartzeko, eta bai, soltzetan da humedadea barruen, gero urrengo... Bale, ja, vaporek eta soltatu, eta ja ez ateatzeko mate hogila, baizik, eta ja brillito pixatekin ateatzeko, ez da? Da, egurrezko labeko... Eta geratzen da, asalfin bategaz. Asalfina, ez que hau, erditi moztu, eta tortilla osoa barruan jartzeko, eta mendia guteko moduan, ez da? Hoien dira erosten duela pizza egiteko, pizza moduan. Pizza moduan, ez da? Eta hemen gaina, iriki, talko genitun bi pizzain, bat alde batetik eta bestetik, ez da? Hori, kristo nada. Iriki, zu jun irikitzen ikusi nahi duta mamila, ez da? Okinak beti irikin behar dugila jakiteko zer daun barruan, ez da? Horrela, kontuz, a ver, atxamarragaz. Atxamarragaz kontuz. Bueno, eta zuek zatozte artesa okindegitik. Bai. Kontatu ere bai jendia inun dago, Seberion dago, ez da? Bai, Seberion dagoz, eta, bueno, hasi ginen, elkartu ginen orain dela biok ibili gara beste mundutik. Bai. Eta orain dela 6 urte, erabaki gindun aldaketa egin, eta elkartu ginen, eta hasi ginen ogiega. Nola izan zan? Nundik anzatoztez? Badaki zuek bilok etzatoztela familiokin batetik, bai ingenieroko ez dakit zertzinaten? Ez ditu, horrela. Maia hundiko langileak zian, ez da? Bueno, biok ibili gara eraikuntzetan, eta asteburuetan etxean egiten ginduen ogie, saltzeko. Eta, bueno, eraikuntza joan zan nahiko hasi zan txarto joaten, eta, bueno, ogie zegoen, gero eta hobeto, esan ginduen, bueno, guazen probetan abere posible bada, eta, bueno, darago ja 6 urte nahiko ondo. Eta etxatei bueltatu behar orduan eraikuntzetara, ez? Bueno, paragari gabiz, eraikuntzetan beti, labean. Eraikuntzetan beti, badakit, labian, behaiekin zutela, behaien labia. Kontatu historia hori, ze celebria dan, eta zer nolako labia inzuten. Behitu, nahi hau guztatzen jende izatik, Joseba, etzak horin, zer ni jatetxetak guten naiz, hogia jartzen duen, irikitzen dut, eta zurra barruan sartet eta esatik handiak, ez sartu zorra hoian barro, jakiteko zer dan, sartu inbiar da, Osain hartu behar duzu, zer dekau, ze gauza ona, behitu ze albeoloak deitzen dianak, ez dugu erabiltzen, bakarrik uruna, gatza, ure eta amaurea, ez dugu hori. Eta maitasun asko, Ordu asko. Ze irin mota daka honek adibidez? Gu erabiltzen dugun urun guztia ekologikoa da, eta hemen nazten dugu 2 urun. Panifiken kable betikoa, eta T80 bat. Da erdi integrala. Arrian setutako... Arria errotutako urune. Hori da. Eta nahiko integrala. Semi-integrala deitzen dian horiek, ez da? Bai, ez dakade, granon azal guztia, baizik eta bai dakade, garillan grano guztia, daka barruko germena, daka mamieta, daka salbado, baina salbado pixka kentzen zaie, orduan ez da 100% integral, baina bai da kolore, zapore eta usain hori. Nahiko rustiko geratzen direz hogiek. Ez da? Gero, zenbat hogi mota itituzue, horren barruan? Zer egia, amairu edo... Horein, amairu. Bai, iten dugu... Zoazte goraka, nigo goratzen nahi zuen etxian, noiz egon itzan historia zabostado. Lero eta jende gehiago... Bostuzte eta izatzen duten hiru hogi edo lau, Bai. Ona. Pasau ginean ekologiko orain dela 2 urte? 4 urte, ja. 4 urte ekologiko. Logurea da. Nola pasatzen da denbora, Denbora pasetan azkeda pasada bat. Lehen egon gara berbetan horrei buruz, joder. Horren 6 urte eraguz elkarrekin eta da barbaridad bat. Emoten da atxo hasi ginela. Nola dan gauza,
Eta, karo, ja ziginenean, bueno, sartzen zara... Baina eskatzen du gauza bat, beste gluten gabekoak, eta, bueno, mota guztietako, egin alduzu espelta, baina espelta integral... Azten zara probetan beste urune... Eta egiten dezue aldezuen neuruztia, aldan neurrian, ez da? Zatik handan ontzako ezingo da. Gluten gabekoa ze egiten dezue? Nik ezin dut obradorenin gluten gabe, zero gluten, ez da? Zatik airian dakao, ez da? Gluten gabe, baina astarnagaz. Astarnak, obradoren daude, astarnak, ez da? Gozatzen gluten gabeko egin modu. Gu ezin dugu egin. Hau da... Eta hori da... Sarrazeno garia, ez da? Bakarri sarrazeno, ure, gatza, amaurea... Zer desberdintasun dakaseatik, honen ez daga glutena ez du, arrotzen da, bizkotxo bat itea bezala? Gehiago, sekalean hogi bat itea bezala? Sekale hogi bat bezala. Hidratazio altuagaz, eta, bueno, asko ikutu barik. Asko ikutu gabe, ez da? Demanda oso handia dago, hasi da... Eta ondo ateratzen ari da, ez da? Guri nahiko ondo ateratzen jaku, eta, bueno, deko... pilo bat eskara. Bikai. Bueno, baratzu eman berdioke bai, Bai, lanian, ben mingaina ema baino lanare bai, horren, satituko dut, bai, ez da? Bai, lau atera mesedez. Zai potolera nahi duzu... Bale, hortik atera pare bat, ola, sentimetro bateko pare bat. Emango izu zerradun labana, hobeto ibiziko? Hobeto, hemen bihatza sartu, rast, eta ireki, raka. Ezkenia txamarra ditu zen, amasadorak harrapatu. Bai, katxiz la mar. Bai. Harrapatu zuen, Bai. Eta susto edarra, ez da? Eta purtu. Geratu da. Kontu zibili behar da. Kontu zibili da makinariakin, ez da? Bai, behar da. Bueno, hasieran betiko... Eta zue biok, ogia. Egunero egiten dezue ogia? Gaur egin egiten du astean 4 egun. Astean 4 egunetan. Banatu 2 egun, baina ematen dugu 4 egun egiten. Vale. Joan gara goraka eta gaude pizka bat sistema aldatzeko momentuan. Ez da, bai, egiten dezuen gauza hona, jendiak nahi dula eta moldatu inbiartzete, bio bakarri zaudete, niko horatzen izkunitzanean, biok masakin, oreak forme eman, laberatu, errepartora atea, merkatuan egon, danetik egiten dezue. Orain banatzaile badaukagu, baina gu jarraitzen dugu banatzen bebai. Eta merkatura bai, merkatura arenaleragoa 3 astero. Hiru astea, no? Astian 3 aldiz edo... Ez, 3 astero. 3 astian behin. Bi aste ez, bat bai. Bi aste ez, bat bai, bale. 3 astian behin antzaudete. 3 okin gauz eta zapaturo doa bat bakarrik. Bale. Saltzeko, ez egoteko. Eta hor arenalean bertan, Santo Tomas ospatzen den lekuan. Bale. Eta hori maten digu, arrakasta asko, jendea ezagutzen gaitu, eta, bueno, errepikatzen du, hori importantea dela. Gaina ona da, egon berdala jendiakin, ez da? Jendia ikusi, eta ez duzu ikusten ezer. Hori da. Bai, pentsatzen zutan ondo iten aizeala, baina igual askotan klientek beek esaten du, ez da? Nundik noa, bixak edo gorritu, pixkan esamurrago utzi, ez da? Hori ez da kasua dibes gauza asko, jendeak nahi dula ogia gutxi inda, eta guri okinei guztatzen egula karamelo ateatzea ogiai, Hori pasetan da. Eta beste batzuk erreta. Beste batzuk erreta nahi du. Bueno, esan mekar, egurrezko da behadeko, ordoi, karo, batzuetan... Beti ez da berdin irtetzen, karo, egurrez, batzuetan da mel, beste batzuetan da urduen, eta, karo, batzuetan igual irtetzen da purbete ondo egin, gehiago egin da. Eta izue gertatu inoiz, igual ni gertatu zaite, egun baten, hau xerrakin honea botako dugu, xerrakin, xerretan. Zelan, holantxe? Bai, holantxe, xerra batzukin horrela xe, eta listo, eta gingo dugu preskitu, eta atea ingoitugu gero gainen jartzeko. Eta izue gertatzen igual egun baten ateatzen zaizula masa bat gaizki, ez dago besteikan, atera inbiar da, eta gero, atzoko masa kristo nona, Eta ni, mekatxiz la mar, si atzo masai astu intzitaiten gatza botazia, berandu botanion, ez dakize gertatu zitaiten. Javi kontako txute, zer pasau jako unurunegaz. Gabona baten, opari egindun, zenbet. Berreun hogi. Baserreko hogi. Etorri zan lote berria ziginen justo. Irin berriakin. Dena enkarguz. Eta etorri zan, indar barik barbaridad, jaten zan. Triste ogila erorita galleta batzuk bezala teatzen diala, Eta karo, zan, dana enkarguek. Ezin dozu ez eroan, orduen eroan gindun ogie, eta opari gindun. Hau ezin da kobrau, bestela... Bueno, hemen, inbiar deuna da, baratzu hauek gorritu, eta ondoren bertara sartuko dugu. Piper berdia eta tipula, baina hasiko gea goxatzen hemen. Ja, listo dazkau,
botako dugu gainean, eta olioak zapore mordo bat hartzeunean, ingoitugu atera, gero gainean jartzeko. Hauek atera ditut hemendikan, prejitu, gero gainen kurruskari bezala jartzeko. Zer dekori, zer festival dekori, ai ama. Zer daka, tomate lehorra ebai, Tomate lehorra. Zer daka honek? Aceituna baltza, lo que pasa que ekologikoan ez dugu lortzen baltza, da mora. Da, more antzekoa. Ez dugu lortzen berdea. Egarrak egongo dia, seguro egarrak egongo dia. Eta oregano, eta oliba olioa gainetik. Gainetik, eta tomate lehorra. Da berdino, que pasa que... Pena emateu osagaiak hartzia gainean, hori holaxi jateko dago, Ai, ama. Bueno, hemen, lehendabiziko urratzak inditugu, hau pixka gehiago jarreko, ez nahi despistatu, hau egosten dakau, esan dako hau pregitzeko, eta jungo gea lehendabiziko reportaia ikustea. Ados, bikote? Eta zehazki jungo gea Felix Muguru izan gana, eta kontatuko dugu San Tomas eguna nundikan datorren. Ikusiko oso ze interesgarria. Opa Joseba, zelan bizi gara gizona. Babitu, ni zarautzera joan barik, gaur ekarreko zaituzu nire lurraldera, ez? Eta etorri gara, Markuarto auzora hau dago Laudio eta Okondo herrien bitartean, ez? Badago Pagolar mendiaren magalean dago ipineta, eta niretzako oso leku berezia da kontatu nahi dizuna kontatzeko. Gaur, San Tomas egunari buruz hitz egingo dugu, eta niretzat hau leku berezia da horretarako. Eta, zuzen ere, nire aitaren aldetiko familia emekoa da, ez? Eta San Tomas egunea zer egiten zen? Maizterrak inkilinoa ziren baserritar guztiak, oie joan barzuiren hirietara normalean, jabeaien gana joan barzuten urteko zera ordaintzera, ez? Urteko arrenta ordaintzera. Eta zergatik egun hori? Batez ere, solstizioa delako, ez? Hor badago urtaro aldaketa, eta urtearen aldaketa horretan, egun horretan ematen da. Gabonetara iristeko ja, kitatu barziren zor guztiak eta dana, ez? Eta lasai bizitzeko. Eta ez zuzen ere, etxe hauetatiz, zijoazen nire tite eta birraitit eta horrela, eta ziren Bilbora, han zeudelako Eskauriasa familiakoak, ingurune honen jabeak direnak, ordaintzera. Zelan zijoazen, oinez lehenago, eta gero trena ipini zutenean, trenen jaten ziren Bilboraino. Eta hor ordaintzen zuten, eta eramaten zuten eskura zutena, espentsa gauza gehiagi zutenik ez, 25 peseta ordaintzen zutela. Urte osoagatik etzen diru asko. Eta gero, olio pare bat, kapoiak ere banatu egiten ziren, kapoiak jate ziren hirietan jabe hartzen zuten, baserritarrak ez zuten kapoirik hartzen. Baina hori zen, beti eramaten zen opari berezia, ez? Eta hemendik ere, olio esaparte beti zagar batzuk eramaten ziren, garaiko zagarra oso estimatuak irian, eta horrela. Karo, baina familia haiek ere, bazekiten hauek pobrezian bizi zirela, nolabait esateko, ez? Eta bertako jabeak ere oso eskuzabal jokatzen zuten, askotan. Eta trukean, haiek ematen zuten olioena, dirua eta hori guztia, baina bueltan itzultzen ziren beti bakalada batekin, makaiago handi horietako batekin, edo beste referentza batzuk ere bizigu bat, normalean arraina esaten zen. Eta horrekin itzultzen ziren nire itite eta berritite eta horiek etatzen ziren posarren, ez? Bakaiago bat hori jaten zelako gero Gabonetan. Horregatik Gabonetako menuetan beti dago presente arrainen bat edo horrela, ez? Egun horren trukean hartzen zirelako eta hiritik ekartzen ziren, ona, ez? Portutik ora, nola baita esateko. Hiri horietara jaten ziren baserritar guztiak, orduan hori ere aprobetsatzen zen azoka moduko bat egiteko. Eta hor, kaletar guztiak ere horretara jaten ziren erostera, baserritar guztia zijoazelako eta aprobetsatzen zutelako bidaia salerosketa batzuk egiteko tarla, ez? Eta hor, sekulako giroa sortu zen, eta gaur egun ere hori mantentzen dugu, eta joaten gara hirietara egun horietan, eta hartzen dugu talo bat, ez? Eruditzen zaigu, nire aitari esate 80 urte beteko ditula, esaten dizu talo baiateko eta asaldatu egingo zen, ez? Horrentza da pobreziaren adirarle bat, ez? Baina guretza da, ematen du gure harimarekin egiten dugula topo, ez? Gure esentziarekin, baserritar itxuraz jaten gara, ni orain nagoen bezala jantzita, eta ematen du ja bagarrela euskaldunagoak, ez? Horregatik jaten gara, jai horietara. Bueno, eta zurre posteroa zarela, eta zure familia oso aditua zaretela horretan, badakizu intzaur saltza dela, ez? Gabonetako zera honena, eta horren egiten dira kalamidade guztiak horrekin, baina etxe hauetan, oraindik eratzen da, makaiao horri gatzakentzetik ateratzen den ura erabilita, jaten da ez, eta horrekin. Eta basean ez zuzen ere, Bilbotik ekartzen ziren zera hori pieza horiekin, ur hori erabiltzen zelako intzasaltza egiteko. Eta hori baino berik ez dago, badakitaren ez dagoela modan, baina intzasaltza horiek dira honenak. Joseba, oso majoa zara eta oso gustora nago zurekin, baina ordua da eta Bilbora egan behar du tospatzera, ez? Badakizu parranda gustatzen zaigula, bai, ez? Orduan, San Tomas, etorri gure gana. Venga, panoa!
Feliz jauna, mila esker, ire historiako jakinduriagatikan, eta egia esan ore badek iri beti entzutia, plazer handi bat. Eskerrik asko, eta naheken arte. Egia esan, ze celebre nola sortzu duzan San Tomas eguna, Jendia jute zela diru bila hiriburura, eta aprobetxatzen gauzak eman, eta han salmentain, eta gero gainea arraiakin etxea. Bueno, mila esker, eta gurean jarraitu behar dugu. Hemen, indeuna da, bertatik batzuiak atea, eta bertan goxatuko ditugu, bai piperra eta bai tipulina. Nahazue jun bakoitzak bat xikitzen, bale? Pepitak atea, hemen txortenak enduta sustraia. Nahazuen bezala, Julian anin, olauki txikitan, gero ingo deuna da, bertara bakailagoa bota, goxatu, eta gero arrautzak sartuko ezkego, bale? Erabili hori, ondo, bai, lehendabiziko geruzak entzen badiozu, listo, bale? Hau hemen untxientzako jarriko deu, eta ni hemen indetena bai porruak iragatzi ditut, txikituko ditut, eta goxatzen jarriko ditut, beste sartai batian. Zuentzako San Tomas egunare eguna ondila da, ezta? Bai, da aukera hori, elkartzeko bezeroekin eta giro oso polita da. Elkartzen da jende asko, produktore guztiak, jai giroan, orduan. Eta jai giroan, eta gaina salmenta pixkatekin, eta jendia posik, ez da, kaletan, ez da? Gure kasuan salmenta... Esan destizu Juliana, besta. Ez, undana balekoa. Nire xamurra gatuko, glasa, eman. Jode, olako hiriburuak ola ikustia olako egunetan, danak baserritarrez jantzita, gure tradizionaleko talo jaten, txistora mordoa, zahardua maigainetan, ez da? Egune harra, goparuak, ez da? Bai, elegante, bai, kartzen da. Eta adibidez, esan. Hori, aprobetxetan dugu ikusteko beste produktoreak, igual elkartzen zara azoketan eta hori, eta egun horretan, bueno, sorte badekuz, eta saltzen dozu dana harin, eta hobeto. Parranda pixkatiteko. Hori. Bestiek kasoitea juteko, ez da? Zezan behar nizuen. Zenbat hogi prestatzen dezu da, Santo Tomas egunako? Beste egun baten baino bost aldiz gehiago? O ez hainbeste? O nola ibiltzezate? A ber, azoka normal batea baino gehiago. Normalean igual azoka txiki batera eramaten duzu 200 hogi, 100 hogi, eta gu Santo Tomasera 500 hogi inguru eramaten dugu. 500 inguru, vale. Eta, salmenta ona izaten da orduan, ez da? Gehiago eramaten bazu, señale ona, ez da? Bai, normalean dena saltzen da, baina hori, saldu behar da goizez. Gero ja, eguerditik aurrera, gero aldatzen da. Gero aldatzen da. Ja, garrazten ez da... Ja, kalimotxua gehiago. Katxiz lamar. Eta adibidez, nola, bueno, lehiaketara jungo gea, lehen urtean irabazi zunten lehiaketa. Zer begiratzen dute zehazki, lehiaketan dauden... Ba, ena sakorotan, begitan da mamie, asala, usaina, kolorea... Da taula baten gaztetan da o ardotan bezala, aurrena usaina, gero ez dakize, bakoita bost puntu balio zapor, ez dakizu zuek zehazki. Bai, zuke ebaten dozu, baldintzan agertzen da zer begitan dan, baina ez dakigu zer egiten dauen, ez dakigu... Pentsetan, joan den urtean, epaimaia ziren, okinen asoziazioaren jentea hori, baina ez dakigu... Eta adibidez, parte hartzeko, zuek esan dezute, irabazi zenutela, baserriko ogiakin, ez da? Ogi honekin. Zenbat ogia aurkeztu berdia? Beik aukeratzei zuetako ogi bat, zuke aurkeztu berdezun nahi desuna, aldituzu bi aurkeztu, 3 aurkeztu... Aurkezten duzu ogi bat. Ogi bat. Zure uste, zure etxeko honena dana, ez da? Alegia. Urte baten oran gindun pamitxak, huerta lehenengoa edo oran gindun pamitxak. Normalean, produktore guztiak daukate baserriko ogia. Vale, baserriko ogia eta orduan errezago ikusten dute... Bueno, eta aurten, hartuko zue parte, seguru baiet, ez da? Zenbat urte zoazte parte hartzen? Zenbat urte? Pandemia egon da tartean, orduan lau aldiz edo. Lau aldiz edo. Hori. Baina behontzaten guztitan azokan parte hartu dezu, ez da? Aurten zuen ogila ibeira, ongo diagola beste lehiakideak, ez da? A ver, espero dugu. Bota honea guain, hemen tipula eta piperra ere bai. Venga, jarriko dugula martxan hemen. Ondo. Zenbat parte hartzaile hauten dia? Claro, ez dakigu zenbat aurkeztuko dute ogia, baina prinsipio guztio. 20 inguru. 20 inguru, Eta danak zaudete azokan? Egun hortan, Bai. Oso azoka hundia da, gaude... Bai, bota dana. 24 ekoizle gaztarenak, hundia da. Azoka galanta, ez da? Ezate zuela, hor sortu berdu energia bat oso positiboa, ez da? Bai. Urtean zehar jendea erosten duena zure ogia da, urbiltzen da beti egun horretan, lagunak, ezagunak, egun polita da.
polita, dudik gabe. Eta adibidez, zuek gero, noiz bukatzen da zuentzako azoka? Noiz da zuen momentu hori, esan dezuen, saltzen bat zuelenu, hobeto, baina ez bat zuetan saltzen segurutak arte zaudetean azokan jarrita. Urte baten egin duen, lau urteetatik, 3 saldo dugu dana eguerdirako. Eta urte baten egin duen apurbe gehiago, eta geratu zen arrastirako, eta zan desastre bat. Arrastien ez da ezer saltzen. Pena mateo gaina, soberak arte edo ginen postuen. Beitu, nik dinamika horrekin nabile bai, zatik ni hemen baitara zarautzen dakaten datxua, Donostin ere bai, eta jendia, arratzaldean juten nahi zerostea, eta kiston triste dakazu. Garo, esaten ez, nik, sobratzen zaiten dana, norbait erosten bait, eramango, baina gaina, nire detena da, arratzaldean ezeotia ezer, goizian dana freskoa eta berria egoteko, ez da? Azkenean esatezu, bai, eramaten dut, arratzaldeko despistatu horrek saltzeko, Mordoba genero, eta keo, eske pena ematu, genero basure da gota bihar da, ogi zarra zita saldu. Eron ginduen etxera, ez dakit, egun ogi edo... Egun ogi, jode, oioa gongo zian, kukuru, guztua, no? Ardiek eta... Ardiak eta... Ai, ama. Animali askoak azu ere bai hor, etxe gueltan? Ne ardi, belarra jateko, baina Javideko, hartalde elegantia, Hartalde elegantia dakazu? Bueno, esan besterako. Zenbat, ale, o hartzaiak ez dute esaten zenbat ardi dazka, Ni naiz hartzaina, nio kina nahi zenez, esan aldut 20 inguru daukada. 20 inguru dazkazu, bez? Inguru. Beti jaiotzen da bat, ebitzen da bat, 20 inguru. Izaten da, ez da, o jaiotzen da, o bi jaiotzen eta bat juniten da, eta... Aserilata, ibiltzea alda hortikan, aserilata. Bai, Arkume garaian ibili behar da. Arkumean kontuz ibili behar da, ez da? Bueno, hemen, esan dugu, porruen dugu egozi, zergatikan egozi dugu eta ez prejitu zuzenian, hola xamurrago egongoa. Egozi puntuakin iten da bigundu, eta gero ez du hainbeste olio harrapatzen. Eta ordu noten da finago. Eta nola, olio ez duen harrapatu, guantxo gotako dugu grasa pixkat, Ordu ningo zuna da, nastu, eta masatxoa prestateko zu. Eta beste alde batetikan, hemendikan ingo deuna da, hola, pusketatxo batzuk moztu, hau da, odolkiak Gipuzkoarra, Normalian, arrozana bakarrekan prejitzen da, baina gaur ikusiko zue, hau aldala prejitu. Ingo zu moztu kontuz, eta igual zerradun labanakin hobeto. Ingo zu 6 pusketatxo hola moztu, bale? Hola, asko deslizatu berda, bestela puskatu iten da, bale? Bale, hoi listo? Holantxe, Bai, hola xe ezin hobe. Hoi de garrazoia, oso ondo. Bale, eta piperra hori nahi ditut ikusi, haber nola dauden. Ni uste eta salonei beste minutu pare bat gelditzen zaizkiola. Bale, eta egin behar detena da hemen beste olio pixka jarri, baitare, berrejitzeko esan deun porru berezi hau kurruskari bezala iteko. Bale, ingo deuna da berta olio gotan, horrelaxe, eta bertan prejituko ditugu porrutxo hauek. Bale, oso, bago atxerrek itxarraka. Hau utzi behar dugu pixka gehiago zukaldatzen, ondoren jarri behar diogu bakailagoa bertan. Ez que ikuste zuen, bi okinak bisila gea, Tita, inberda lanak, bestela gaiztia tazte jogiak, ez da? Ai, ama. Kabio bakarri gauz ekin degen eta beti gabiz atualetzen. Bai, ez da? Iten dugu den nahikoari. Nik bai, obradoren dakat beti irina alurren da, jendia sartzea repos... Eta hemen ez sartzea txirriz balatzen, gu patinetia mezen egitek altzitza alde batea, esan da, arrastaka. Danadeko arruedagaz, maile, karroa, Bueno, eta leno, galdetu izuet biloi, eta ustez moztu indizutela, eta beste gai batea jungea, ez dira zue kontatu zuen labia nola intzen duten. Oso histori polita da, eta jakitekua, hor zenba landa hon bertan, ez da? Asi, Bueno, guaziran geneukan, txufer zeukan labea, 2 metrokoa eta fijoa zen egurrezko labea. Eta konturatu ginen horrelkin, ez ginen inora. Ez dutela zintzale enpresa bat sortu, ez da? Geratu zen txiki. Eta bueno, hitz egiten bategaz, bestegaz, eta garai hartan arekin, ez genekin noraino helduko ginateke ogiarekin. Orduan, erabaki genuen gu egitea. Labia zu egitea, zatik zan berri egitea, eta zan... Bai, zuen etzan... Hasi ginen pentsatzen ez genukan dirua, eta bueno, egin genuen desguazeko piezagaz. Hori zu ikusi duzu, etxean egon zara, eta Land Rover baten eje bategaz, aulki gurpil bategaz, txirrindulako piezagaz, eta bueno,
Eta gero ordan ladrilloa behi nola jarri zituen, reflektarioa eta nola intzuten kupula, zelan hartu zenuten. Bai, pasa que la bea, a ver, dago olako pieza seginda, baina la bea geratu zen oso ondo. Oso ondo. Ez da gauza bat... Ez da erromatarren garaiko labe bat, pin ingenieroekin dako labe bat. 5 urte daroa, eta dago... Aurren gunean bezala. Bai, narengo gunean modu. Eta bueno, gero, pues, apurka, joan gara handitan, horregatik esaten dugu lehen. Eraikuntzetan ez garela paretan. Oin ifini dugu beste labe bat, kamara, frigorifika ifini dugu, eta bueno, malgoaz aldatzeko. Guen iten dezue fermentazioa gotzian, eta hola zizeate? Momentuz, ez hau dauka 14 orduko fermentazioa, baina temperatura ambiente. Ambiente. Eta urrengo urterako hasi nahi dugu ja hotxean. Hasi gara frogak egiten, baina momentuz ez gara... Bai, eta hori da, gehien bat, bai negunda, bai udaran, pizkat berdintasun gehiago gitzeko. Eta ordutegi razionalago edo egiteko pizka gehiago. Euna etorri gara, Santo Tomasera joan gara nuiz bai, lo egin barik. Bai, gau pasa egin da, Bueno, launak, behitu hemen, hau zituan prejituko dabe, olillo ikusi zuen nola dagoen, bero, erdila botakoet, eta gero beste erdila. Eta hau gelditzen dira xelebre, kurruskari, eta goxo-goxoak egozen platerian gainean jartzeko. Beitu, vuelta, hartu, eta kanpora zebarra egiten dira. Horrelaxe, taka, venga, ja dazkau, prestatuta. Eta ingotena da, berdina bestiakin, hori utziko dugu pixka goxatzen piperra eta tipula, gero bakailua sartuko jau, eta bitartean jungo gea beste reportei bat ikustea. Ados, Bikote? Ondo. Ba, Bikote, zehazki jungo gea zuen herrira, ikusiko zuen. Bai, Santo Tomas egunean beste premio bat jasotakoa dakana, ontan txerrikiekin goaz, eta zeo beto, area jun, eta ezautzia. Goazen bertara. Hau xe botako dute bai. Beka. Apa, Joseba, Javinaz, akordetan zara txerriek ekosi genduzela, gaur gatoz txorizoak itera. Bale, bueno, ja gauz Seberion, oin, eta ingo guz txorizoak. Mendeko okela, gure txarrien okela, botetan dugu piper saltza eta gatza, piper saltza ateretan dugu, piper txorizerutik, piper sikue, ja dana pizitute dekogunez, joango gara nahaztuten gauzak pizkanaka, bai? Pizkitzuet piper saltza bota, pizkitzuet gatza, holan danetarik, barreiro piper saltza, da, geldituten dan gatza baita. Da, txikia danez, baingo dugu eskuz. Normalean iten dugu amasadarekin. Baina lehen atxina iten zan holan, atxean, eskuz. Gukaz egintzen iten 2014 urtean edo. Egintzen txarriek loditan 2012 urtean, da gero gaurrengoko pausua asan hori, produktu egitea. Engen duen lokala lokatuetan, eta oin gauzen lekuen, da gure kooperatiba barri, dekogune ekoizle batzueken artean, eta hemen iten dugu Seberion, gure baserrikopen. Bueno, bai hau dau pres, dau danan aztaute, da hori dator egoitz, nire bazkidea, ze lan hau iten dugu bion artean. Sartuko dugu hor embutidoran, da horti ja estetan sartzean da, eta estu eta listo. Azkenean egiten dugune txarri osoa. Iten dugu saieskia, solomoa, irugiarra, paparrie, jendeari asko guztetan dainako paparri adibidez. Iten dugu paparra holan fin-fin emoztute, eta da itxelezkoa dau. Hau hasi gara iten odolosteak, uskantzak, bai barazkikuak eta bai arrozeskua. Ze adibidez nire alderdien, ohitura gehiago da, hori, arrozeskoa itea, baina gero beste lekuten, egoitz igual, zuretzean igual barazkikoak, ez da? Barazkikoak adibidez, orduan, gustureko iteko, baiten duguz bietarikoa. Bueno, hemen dator egoitz karroagaz, karo, indako txorizoak, ezke egiten duguz hemen, eta sartzean duguz gero lehortze kamaran. Gero hauek, lehortzeko, behadaruie, mazortzi hogeita bat egun, segun eta lodiera, eta sartzean daun kameran, hori dau temperatura kontrolaute eta humedadea. Beti izpensan hemen txorizoa neguen, ez da? San Martin egunetik aurrera edo. A todo cerdo lehiaru San Martin.
eta guk iten dugune kamera horretan iten duguz kondizio horiek. Humedade bat eguneko 70 edo, inguru, pizkitzu egitzi hau, eta temperatura 12 gradutan. Euskal Herriko txapelketa iten da Mungin, San Antontxo egunean, eta irabazi dugu birriten, beste baten gelditu gintzen 2. eta burrek urtean 3. A ber, barri dure bazten dugu. Datorren urtekoa, ja. 24an izingo data. Sekretua? Sekretua ezin da izan. Esaten badugu, esatzenean produktu guna sartzea. Produktua eta produktua. Da horretan datza dana. Salmenta printzipalean iten dugu azokatan eta merkatutan. Hoi abizazteko gero urrengoko pauso bai izingo da, zabaldutea dendatxu bet hemen inguruen. Sekretoa da oindokarren, hasi ez dugu esango non, ez da egoitz. Eta, bueno, horre gure produktu, bai, gure baserriko, bai, jauregi baserria, bai, urigoitiko txorizoakan produktuak, saltzea eta baita ere inguruko ekoizuen beste produktuek. Danetarako hobeagoa iziteko. Hemen sektore honetan gauzenak iaia guztiek gara lagunek, eta lagundu inbia gara batak bestei, ze bestela hau amaituko da. Bueno, Joseba, ia presdeko guz ja txorizoak 3 aste bakarrik faltetan jakoz, hasi eske, ea dastatzen dozu zen, bai? Badakizue, gure sare sozialetan, urigoitiko txorizoak, edo zein herriko azokatan ekosi gaitezke. Venga, eskerrik asko, agur! Ai, ama, Javi, ze txerriki harrak ite dituzuen, eta, bueno, gaurko egunean zuretzako izangoa puri-purian ibiliko zea, ez da? Genero mordo bat atea eta, bueno, berreskuratzea gabonetako. Bezarka da hondiba, jarraitu, eta gugurian jarraituko dugu, ez da? Ondo. Bueno, hemen inbiar deuna da, behitu. Hauekin, behitu, tostada sartu ditugu labian, sigortzen juteko. Orduan, inbiar deuna da, bertatik atera, nagazu, Javi, zure kontu, atera bi hauek sekalean hasianak, eta hasi behar geha jartzen porrua eta gazta gainean, bale? Porrua eta gazta jartzen jungo geha, eta guain ningotena txistorra hemen gorritu, gainen botatzeko. Piperra jarriko ditu martxanen batzu jakin, honen oinarrian jartzeko, eta lagundu behar diazu hemen bakailua bota behar dugu. Bakailua bota, eta honekin jungo zegoela puskatzen, bale? Mamillatea behar dio. Tajada osoa. Tajada osoa, eta juten dijoan enian jungo geha puskatzen, bale? Gio azala soltatzen nien ateko jo, eta espinatxoa bilatzen badeu ere bai, bale? Venga, hoi zuen kontu, nik hau martxan jarri berdet, a ber, asmatzeten, 2, 3, eta ja, martxan dakazu hau. Gora eta azala gora... nahazun bezala, nahazu azala aurrena berakan, eta sigortzen asteanian, gero huelta eman, da jungo da puskatzen. Hemen ningo deuna da, olio tanto gagota, eta odolkia markatu ere bai, bi aldetatikan. Venga, bago. Horra alda bota ja... Bai, bota ja berotzen dago, martxan dakau. Nekatxila, igual askarreki bota eta odolki janik, baina bueno, ingo deu zerbait. Hemen hau, berotzen nahi zaitela. Igual zure emango zut bizardezka eta dominatu holkitxo horiek, bale? Pizka daudenean, huelta eman, dominatu. Da zen bat ardure. Utzi pizka zeiatzen, da zeiauta daudenean, huelta emango jo. Hemen, pipertxua botako ditugu. Olio pizkat, txerretanin, tabago aztxerrik etxarraka. Pitu, bera bakarrik ematen da huelta. Bera bakarrik eman aldu huelta, saltoka hazi alda. Ondo, bitu. Bueno, eta zue biak, esan dezu leheno, Super, leheno hasi zinala etxian iten, ez da ogila. Baina nun ikasi ezuen, nun profesionalizatu zeate? Bueno, guk baserrien dekogu labea betikoa. Vale. Eta kepa, dimekoa, kepa ikusa, diman deko okindegi, esan duzte, etorri egun beten gugaz eta hau igual atalako. Igual sarta jatea eta dana eta horrutziko dugu, gero platera datzeko behitu, hola ingo dugu. Horrutziko dugu eta hola epela mantenduko da. Eta esan duzten behin, etorri eta ikasi egiten, eta gero etxean iteko noizean behin, edo eta lantxasi ginen, eta gustau jatan pilo bat, eta gero apurka azte burutan egiten, eta bueno, Osea, pizkat autodidaktak izan zeate ere bai? Ikasi ezue zuen kabuz eta alde batetik beste ebil, eta hemen behitu, hori ikusi deula, hau ingozuna da, behitu hartu, eta nola, zuritu deun, tiratxoak moztuko ditugu, horrela ze, eta jungo zea hemen gainea botatzen, bale? Venga, hori ere bai zure kontu. Javi lagundu jozuna bazu. Horiek behitu, hemen jarriko ditugu ja, horrela ze,
Eta hemen zeituan, jarri behar dugu gainean, txistorra egiten detena, inin behar deta aurrena, bale? Bale. Ni uste segituan ningo dala, Hemen berua dakat ja. Bale, lagundu hoi da. Amaitzeko lehena. Ze lankide fina zaten, beti bata beste helduta, eta... Asko azarretizate edo ez? Eta zen betor du sartzen gero elkarrekin. Bai, ez da. Etxia baino gehiago, ez da? Askoz gehiago. Askoz gehiago. Nola da, bizitza. Egun askotan ikusten dugu emaztea edo semeak, ordu bat, eta jabi gaz nago, 12, 16, ez da gizen. Ai, ama. Eta ordu mordo pasate dituzu, ez da? Larri, gehitxo aukera, ez da? Ondo moldatzen garen, baina... Bueno, hau, vuelta eta vuelta, hau, labian inda daude, vuelta eta vuelta, eta listak hau. Lagundu hori zanpatzen, bai. Venga, guain, triskantza montatu hemen, dana montatu behar deu. Txistorrare bai, martxan dakao. Kanto, igual. A ver, igual xamurra dago handikan barruan, Bai. A ver, ingo duna da tipula aldea jarri, ez peatzeko, ez erretzeko. Eta hau, zanpatu bildurri gabe, eman eurra. Arratiako txegorra, txikilla baino. Tia, gogorra, baina... Gogorra, bai, gogorra. Bueno, hau eke, gorritu ditugu. Eta guain ningo zuna da hemen dikan, Javi, aterako dituzu, pintxito batzu jartzeko, porru eta gaztan gainean, bale? Venga, zure kontua bere, bai? Triskantza erra montatu deu, eta bagoaz. Bale, eta bueno, ogiaz aparte, gozorik iten dezue? Gaur egun horrendik Ez berotu, ez berotu, Ez daukagu astirik. Zakatu astirik iteko, Entratu gara ogian eta hor geratu gara. Momentuz, hor gaude. Baina, etxeako pilen bat eta ingo zue olako, ez da? Labia berua honian izaki bizkotxito bazartu edo zehoz, ez da? Madalenaren bat, gabonetan roskoak edo loko, baina etxerako momentuz. Bai, Bueno, era bizilagunak eskatuko izue, usaitzen duenean nola, bizkotxo usaila. Dana apurtu, osea... Bai, guen dena apurtu, hori listo dakau. Eharrak indizio gaurkoan bai, venga, bagoaz. Nik egin berdetena da guain hemen. Zuak itxaldu, zatikan hori ja, ingo deuna da, baitu, Ingo zuna hartu eta naztu bertan, bale? Bale, bat, bai. Zuak itxaldu itun nila. Zuak itxaldu eta dakau, eta hori naztu, eman eurra. Eta ja zutatik atera ere bai. Atera zutatik hori, eta bi pintxo hauek montatu behar dituzu. Bai, montatu zu, Javi. Hemen da jasu, hemen, jarri gainean ja. Bota gainean. Eta nik ingotena da, hemen pamitxana. Pamitxa focaccia. Eharra indegu gaurkoa ni. Hemen inbiardetena da, jarri gainen pipertxuak. Bueno, eske bukaerako hau izan da tema serioa, dana batea dantza ni. Buah, ionezekak itxura bat, boten oso, pipera bildurri gabe. Hau listo. Oso, no. Vale. Eta hor gainean falta zaizuena da guain. Mostu behar da gazta. Hemen, bota berdiok, gazta, txistorra nahi, honei, bale? Hazer, lamina moduan edo... Tori honekin. Lamina moduan, hola, laminatxo batzuk artea, eta zuk, honei jarri berdiozuna da bakarra, gainean, baratzuri prejitua. Bale? Hau txikutu gero mendikan, hasiko nahi zen gauzak atera zen. Adorno moduan, ez da? Oidek, adorno moduan. Eta hemen jarriko duguna da, odolkillak eta intxaurrak. Ona, indio gaur, eharrai. Atoaletxe. Santo Tomas eguneko, atoaletxe, Bai, baina bergareko. Atoaletxe konbertzete baina. Ez gaituko hemen denboa galtzen ibiliko, ez da? Bai. Bueno, eta gaurko ze, bosteun egin dituzue, ose matin dituzue? Gaur bosteun. Bosteun. Disfrutatzeko eguna. Ados. Eta hoi bukatzeko, behitu hemen gatza tanto gautako izut, Javi, eta hau? Gainetik. Da, gainetik jartzeko. Boa, txura ona, hori. Itxura, arrazikak, Honek txarra? Ez. Dana ona, dana ona. Eta honena, dakaen oia, ogilla, eharra. Hori bai dala ona. Hemen intxaurtxo bajarriko jo bakoitzai horrela. Eta indiu gaurko errezeta, 3 tostada eharrak. Danak balekuak. Eta bakoitza nahi duna aukeratzia. Eta osagen sobera malin baka obestia nahi du jarri, ere bai aukera dakazue. Nahi zuen egiteko. Vale, hoi listo. Hoi listo. Eta hoiek, ja, jarri hemen, eta hola, platera eratzeko hoixe erabiliko dugu. Vale, hau kanpora. Hau kanpora. Hau listo. Hemen hola. Eta iundiko focaccia indiuna hemen. Eta aita bakiz esatezaken, ez da?
Ezai despistatu, Jarrio Perezila. Esaten dira, bai. Joseba, hori gure ikurrak, Bai. Venga, hemen txezekau bat. Ondo. Eta hemen txe, beste bilak. Eta bakaiak nahi, bai jarriko zetela ere bai, Perezil pixkat. Bueno, bikote, azteko eta behin. Mila eskerre honean etortzegatik egun berezi hontan, hori bada zuek hemen izatia. Hemen, ez dugu intxistorra pikatzeko baino, pusketatxo jango dugu, ez da? Bakoitzak jango dugu pusketatxo bat, ez da? Hemen da gau, heldu bat, nik heldu beteta. Mogi mami pusketa batekin. Zati batera. Jane. Gio ondillo guaingo dugu, Gau pikatzeko da, jakiteko zemuzko da hon. Bueno, lagunak, mila esker, etortze batik. Hore bat zuek hemen izatia. Olako ogiona jarraitu iten. Zuen baiarako danak eta bilbotarrak elikatzeko. Eta hemen jarraituko dugu. Aldeun neurrin, aldeun egiten. Agur lagunak, arratzaldian ondo pasa, eta ez pasa. Jo!